Eurek segulago meritua dute, izan ere Iruneska ezagutu behar ditugu, Iruneska talde baten ordezkari saskibaloian jokatzen dute, amets baten bila joan ziren orain astetardi Logroñora, eta ametsa bete egin dute. Gernika Bizkaia saskibaloi taldeko Iruneska, Judit, Araia eta Naiara! Arratsaldeon, zemuz? Ondo. Ondo. Arratsaldeon. Hau da, hau altura. Ja. Zuek saskibaloi taldea zarete ala igeriketa taldea? Gente asko esan dozku ia igeriketako talde bat bagaren, baina naiz da txikisenak etorri, bai, saskibaloiko taldeko jokalaria gara. Ze hori erantzuten omen duzu, ez? Ze ben baino gehiotan, ez? Jende galdetzen dizuenean, zuek ze talde zarete igeriketa taldea, ez? Bai, esate eskuen natazion sinkronizadako hau baginen. Hori izen zen, guri esaskuen gauzarik txarrena ez, baina... Raruena. Raruena, bai. Ja, baina zuek ez, zuek saskibaloi taldea zarete, Gernika Bizkaia taldea, eta lehen mailara salto egitea lortu duzue. Bai. Bai, pasatzen astean joan ginen igoera fasera, eta, bueno, han jolastu genuen beste zortzi taldekin igoera fase hori, eta hiru partido jolastu genituen, eta gero finala Domekan, eta irabazi egin genuen hor ikusten dugun bezala. Finala, noren kontra izan zen? Ze nik adibidez zuen zera saskibaloi zera hau ez dute ezagutzen? Finala jolastu genuen Madrileko Alcobendas taldien kontra, eta Liga Zier bi partidu jolastu guzioen kontra, eta bize galdu genuzen, baina finala irabazin genuen. Finala irabazin zeuten, ez? Hau edira, ez? Finaleko irudiak, ez? Bai. Nola horretzen duzue hau? Buf. Zineste, zine. Bai. Ez da berbarik esateko, ez? Osa, ni bakarria pentsetiegaz, ba, negar malkoak urtetan jataz. Zora garrize izen zan, zora garrize. Logroño, Izugarria eta Gernikako herritar asko eta asko joan ziren, ez? Bai. Grada ardi guri izan. Ah, bai, eh? Beraz, bulli ateratzen dute eta sekulago festa izan zenan. Bai. Bai, gainera hori, bi aldietan zauen gradie eta bi aldietan jarri izan Gernikako jentea. Orduen animoak etortzen jatzu zen alde batetik, bestetik, da ondino moten ban, ba, jente gehiago zauelan. Ja, beraz, herrian ja sortu duzu, eh? Ez da gipa, estima eta jarraitzaileak eta... Zenbat urte eramatza zuek? Zuek oain gutxi hasiko zineten, ez? Saskio doian. Hirugarren mailatik. Urte asko dara magu saskio balen jokatzen, baina, bueno, nire adibidez, Gernikan nire lehen urtea da, beraiek ja veteranoa dira, eta Gernikan urte asko dara matzate jolasten, baina, bueno, horri ikuste dugun bezala, lortu duguna ikaragarria izan da, eta zuk esan duzun bezala urte osoan zehar izango dugu gure polikiroldegia beteta. Beraz, soilik eskerrik asko esan dezakegu Gernika osoari, eta bueltatu ginean ikaragarria izan zen. Zu fitxaje bat zara gainera, ez? Bai, bai, ni Altsasuko naiz, Nafarra, eta nire lehenengo urtea izan da Gernikan, eta oso pozik nago lortu dugunarekin, eta taldekidekin, Gernika osoarekin, eta Gernikarria zora garria da hori bizitzea. Ja, eta zuen mailan ere fitxajeak izaten dira? Bai. Arregia, maila honetan fitxajeak egiten dira? Bai, asko. Bai. Bai. Nik uste bat ez be, herrian bertan lortzen edo ez tekoguna ekarteko ez, bat ez be fizikoki neska handiagoak, ze gu berez txikiagoa gara, neska handiagoak eta fuerteagoak fitxatzen ditugu, apur bat taldea, modu horretan edo leku horretan askoz gehiago betetzeko. Eta horrein horrean Gernikarrak eta ze nongo jendea zaudete? Nondik erosi dituzuen neska altu horiek edo garai horiek edo... Ba, Gernikarrak gauz bost. Bai. Amaikatik bost. Gero dekogu Durangoko bat, Bilbotar bat bebai, Naiara Altsasukoa dela, Kataluniar bat eta bi Amerikar. Bi Amerikar, bai. Bi Amerikar, bai. Amerikar bat denboraldi azikeratik, eta beste Amerikarra, ba, igoera faserako fitxatu gendun. Eta hori nola egiten da, Amerikar bat fitxatu? Ba, dirua edukitzea, eta ondo ikustea, bideo asko ikustea, nolakoak diren ikusteko, eta denbora asko eduki behar da. Baina, honek esan edu, zuek, honetatik bizi zaitezketela?
Bueno, gure mailan oso zaila da eta gaur egun gauden momentuan ez da erraza horregatik bizitzea, baina bueno, lehenengo mailan badago jentea soilik saskibaloitik bizitzen dela, baina ez da futbolean bezala eta gainera mutilen futbolean bezala, bueno, ez da konparaziorik ere, baina bueno, diru bat irabazten duzu. Baina gure taldean ezberdina da, nik uste dut jolasten dugula nahi dugulako, ondo pasatzen dugulako, eta bueno, gauza horiek bizitzea, nik uste dut dirua ezin dela konparatu. Hau, bizitzea da ikaragarria, eta bueno, irabazten baduzu pixka bat diru, ba, asko zobeto. Sai honetan, Oierrek askotan errita egiten dugu, eta orduan berari behiratu behar dugu, ze futbolaz asko hitz egiten dugu, ospetsuei buruz asko hitz egiten dugu, baina beste kirolei buruz gutxi hitz egiten dugu, eta emakume kirolei buruz deus ez. Beraz, Oier, gaur bete dugu zure zera, neska hauek segulago meritu daukate. Eta ez sai honetan, oro har komunikabideetan esango nuke, ez hori beraiek esango dute, ez zenbat aldiz ateratzen diren prensan edo telebistan, ba, kontatuko dituzte esku batekin, ez da? Ja. Untxe fase amaieran, untxe hasi gara agertzen, untxe lekudan atati deitz esku, Baina, oin, ez dela urte guztizen zier, nun bakarrik, neskan balontzestoko lekuetan, bai. Baina, Oier eta neskak, baina meritua ere orain egin duzu, ez? Bai. Bai, baina besteak meriturik egin gabe egunero dauzkagu, goiz eta arratzalde, hori da kontua. Gizon eskoa direlako eta futbolean nari direlako. Ja. Bai, ala ez? Bai. Bueno, badakigu, emakumezko saskibaloian gutxi ateratzen garela prentxan, eta are gehiago emakumezko kirolean. Baina, bueno, ea pixka bat aldatzen dugun, hori ikuspegi hori, eta ea gehiago agertzen garen. Eta horrein zuen bizimodu asko aldatuko da? Alegia, lehen da biziko mailara pasata? Esan da bi moduen, ez tozu irabazten diru askori bizitzeko moduen, orduen guk bakotzak lan bat daukagu, ikasketa batzuk bukatu ditugu, eta saskibaloiaz aparte, batzuk lan egiten dabe, beste batzuk ikasten dago, orduen, bizitza berdina jarraituko dugu eukiten, oza, ez da maila bat gero ikotearen, dan aldatzen da, ez? Gu herrikoak gara, herriko jentea danak ezagutzen gara, dan ikuste dut berdi jarraituko dugula. Ja, adibidez, zuk zerbait egin duzu, Judit? Nik orain amaitu dut, ikasketak amaitu dut, ingenieria naz, eta bueno, orain ba lanaren bila, ez da? Asi que bueno, baina beste asko... Ja, ingenieria ze ingenieri, ze... Mekanika, bai. Baina gure taldean badago jenteak lan egiten duena, lanetik bukatzen du saspiretan lana, korrika dator entrenatzera, entrenatzen du, gabeko amaiketan etzera doa, eta goizeko seiretan berriro jagi behar da. Orduen, gure bizitza beste pertsona normal bat bezalakoa da. Ez zure kasuan? Nik pasan urtean amaitzen nuen hezkuntza fizikoko gradue, eta oin bai inglesa gazeta, da bizi normala itzen, lana topetan. Lana topatzen, lana topetan. Ez dago, baina, bueno. Ez dago, ez da sortzen. Eta altxasuko gure eskak? Altxasuko magisteritza bukatu zuen, eta bueno, orain besteak bezala, entrenetan eta guzti hori, baina gero bebai neska txikiak entrenatzen ditugu, Gernikako eskola batzutan, eta bueno, horretan gauz. Noiz hasiko da liga? Horrein dikan ez dakik guzen, eta mundiala dago, eta gero horretaz baliatu behar dira, ea noiz hasten garen, baina uste dugu irailan horregongo garela, ea gogorre maten, ea zer moduz egiten dugun. Ea zer moduz egiten duzen. Ba, taldeko guzti hori, zuei ere bai noski, zorionak, animorik handiena, eta suerte! Mila esker! Iruroi!